naiz eta bigarren mailakoa nahi. Ni naiz eta bigarren mailakoa nahi. Zenbakien gurutzegrama bat egingo dugu. Pista da 56. Venga, vamos ondo. Hasi, bakoitza bat joan betetan, aizene, irisla, venga. Zein ipiniko duzu? Venga, ba. Oso ondo. Venga, isla, nora izan, venga. 56-tik aurrera da, zein da? Vale. 37. Oso ondo, ipini. A ber, 7 hori, zer egin behar da? Gesiari, atzera egiteko, gesia. Venga, aizene. Venga, idatzi. Zein egingo duzu? Venga, ba. Venga, aizene. Venga, ba. 59. 50. Oso ondo. Begiratu ondo. Oso ondo. Venga, eta azkena izene. 33. Oso ondo. Edertu. Pista 122 da. Zein aukeratzen duzu? Vale. 121. Idatzi. Aizena. Oso ondo, idatzi. Zeran esan duzu, deitzen zala zenbakia izan? 153. Zer oso bat oso zuzentzeko? Bai.
Izena zein? Venga. 155. Oso, ondo idatzi. Venga, Isla. 154. Oso, ondo idatzi. Izena. Ene bada, venga. 158. Oso, ondo. Venga, Isla. 156. Oso, ondo. Venga, beste bat. 158. Idatzi. Eta azkena, bukatzeko. 157. Oso, ondo. Ederto, primero.